Gabon, gaur eusketasuntzaren mai ingurutan bertsolaritza. Eta bertsolaritzaren inguruan bi gonbidatu izango ditugu momentuz. Ez dakit hirugarren bat ere gurekin izango den. Telefonaren bestaldian Asier Otamendi dago. Asier Arabako bertsolarien txapelduna dugu. Asier, Gabon! Gabon, bai. Asier, ze behar da bertsolaria izateko? Bueno, bertsolaria izateko eki behar da gogoa, batez ere gogo handia, hitzak, letrak eta musika eta kantu zaletasuna gustatu, eta pixka bat osagarri guzti horiek eutita eta ikasita nola egiten diren bertsoak, izan daiteke, bertsolaria. Eta bertsolari ona izateko, ala puntako bertsolari izateko? Bertsolari ona izateko, hori guztia bider bost edo bider hamar, hau da, saiatu egunero, jotake eta azkenean, lortu daiteke, ona izatea. Eta Asier Otamendi puntako bertsolari alda? Bueno, ez. Nik uste dut Asier Otamendi dela, bizkat, bertso zalea, bertsolaria baino gehiago, gustatzen zaio bertsotan egitea, eta, bueno, batzutan ondo egiten du, eta beste batzutan ez hain ondo. Nire ondoan, Asier Abel Beitia dago. 1942an jaio zen musikan, bertsolari zendi handi baten gerizpean. 18 urterekin atera zen Bizkaiko bertsolari txapelketan lehendabiziko aldiz. Eta 1982an Gasteizko bertso eskola sortu zuen. Hala ere, zein da Asier zuretzako Abelen paperarik garrantzitsuena bertsolaritzan Araban? Bueno, nik Abelen Beita ezagutu dut Arabako bertsolaritzaren aitzindari bezala, bertso eskolaren sortzaile eta bultzatzaile bezala, eta ni bertso eskolara hurbildu nintzenean, lehenengo aldiz, 21 urte edo inguru izango nituenean, Abelek sortutako egitura batean sartu nintzen, Besteak beste, Abelan zegoen, Ricardo, Serapio, bertsolari batzuk. Orduan, niretzako Abel izan da hori, bultzatzaile, sustatzaile eta aintzindari, Araban. Abel, Gabon. Gabon. Puntako bertsolari alda, Asier Otamendi? Bai, Araban batez ere puntakoena. Eta eskolari mailan puntakoak egin ezatea, hori izan behar bada Euskadiko txapelduna dela bakarrik izango ditzake. Puntako asko dago, eta nire Asier hori nartean jarriko dugu. Noiz ezagutu zenuen Asier Otamendi? Ikasketak egiten Arabara etorri zenean, eta izan urte izango zituen, eta bertso eskola galdu zen, bera eta beste lagun batzuekin batera, beste Asier bat ere bai, Asier Iriondo ere bai, eta orduan ezagutu nuen, eta lehen bizikotik, ikuste zen, mutila zaiatzen zela, mutila pasetorrela, eta egingo zuela, eta horra dira. Hala ere, Asier Arabako txapelduna izan arren, ez zara arabarra? Bueno, ni sortzez Gipuzkoarra naiz, baina bertsolari arabarra naizela esan dezaket, utxetik hasi behar nintzen, Abelek jakingo du hori, eta ikasi dudan guztia bentzaten den ikasi dut. Beraz, atleti bezala? Antzeko parecido, bai. Horrek eragina du, nongoa zaren hirikoa, herrikoa, Gipuzkoarra, Bizkaitarra, Arabarra, bertsolaria izateko, bere eragina dauka? Nik uste dut hor aurrerizi asko dagoela, eta pixkat hori aztertu dako benukela, bertsolari izateko edozein izan daiteke, bai menditarra, bai kaletarra, bai Gipuzkoarra, bai Arabarra, hori pixka bat topiko horiek baztertu dako benituzke, eta bertsolari edonor izan daitekela frogatu, edonori esan bertsotan az daitekela, den lekukoa izan da, den ideologikoa izan da, eta hori probatu da gaur egun, ez da, zabala da bertsolarien espektroa, non aurki ditzakegun, bai baserritarrak, kaletarrak, alde batekoak, bestekoak, edozein. Eta, etorkizunari begira, ez dakit,
zerbait duzu buruan bertsolaritzaren munduan, zerbait gustatuko litzaizuke egitea, ala, ez dakit, agian nekatuta zaude eta hau urte batzuntzako lana da, baina esan betirako, ze plana dituzu etorkizunari begira? Bueno, nik bertsolaritzarekin nahi dut gozatzen jarraitu, alde hon asko ditu bertsolaritzak, lagun asko ematen ditu, momentu on asko, hori nahi nuke bizi, hemendik aurrera ere, eta, bueno, gorputzak eta bihotzak laguntzen duen bitartean, mundu hartan jarraitu, hori nahi dut. Horretxe bertan, lanian zaude, badakit hau eskatzia gehiegi dala, baina eskatuko nizuke agurtzeko eta 5 minutu baino ez dugu hitz egin, hala ere agurtzeko bertso txiki bat, gizartean eta ez dakit jendearen aurrean. Kompromiso handiak izaten dira hauek, bueno, gizartetxe batean eta irratian zuzenean hitz egiten. Alaxen abil, bai, alaxen abil. Bueno, nahi baduzue bertsotxo bat edo ez dakit, jendeari zuzenduta edo, bai, kantatu dezaket. Hasiko tamendi. Gizartetxean lanean eta irratian hitz egiten zuzenean. Bai. Bertsolaritza dugu euskaran oinarri, askok badaukazue, bai beraren berri, gustatzen bazaizue, hauxe izugarri, animatu zaitezte, ta gugana etorri, animatu zaitezte, ta gugana etorri. Hasiko tamendi, eskerrik asko. Bai, zuei. Horentxe bertan gurekin daukagu Oiane Perea. Asier, jarraitu lanian, eskerrik asko. Ni esker zuei, beste bat arte. Oiane Perea, Gabon. Bai, Gabon, tapetezari. Oiane Perea, Arabako bertsozaleen elkarteko idazkaria dugu, eta bertsolaria, ez, Oiane? Baita ere. Lehenengoetariko bat, Araban, emakumea izan da gainera? Bueno, lehenengotarikoa gara gehienak ez, orokorrean nik uste, hain dela gutxiko kontua dela, eta bueno, bai, pues seguro ni lehenengo emakumea izango naiz, ez? Bigarrena. Abel, zein izan zen lehenengoa? Amaia, lehendabiziko Arabako txapelketan aurkeztu zena. Laro eta bian, ez da? Eta lauan. Laro eta lauan. Lehendabiziko emakumea txapelketa baten. Amaia eta bizena? Nahi gogoratzen momentu. Zara gogoratzen. Gaztizkoa zen? Bai. Etzen errebatekoa? Gaztizkoa. Ondo da. Eta Oiane Perea, esaten genuenean, lehenengoetariko bat, emakumea, bai, lehenengoetariko bat, baina Oiane Perea eta Zero Tamendi eta beste batzuk baino lehen hau, baziren beste belaunaldi batekuak, edo nola izan zen hori, esaten zenean, Ricardo González de Durana, zautu nuen, Serapio, horiek ez dira beste belaunaldi batekuak? Hori ziren lehenengo apostoluak. Eta berrek Ormaetxe anaiak, gero Manu, Martin eta Kuarrillo bat, Carmele, Nainabeitia, Amaia, esan dituzuna denak, Xavier Rico bai, hau ziren lehendabiziko bertsolako parteide eta lehendabiziko bertsolari bertotan hasi ziren lehendabiziko arabarra. Zuetorri baino lehen? Ez, neekin hasi ziren. Hasi ziren zuen. Bai. Harritzen ninduen orduan, horietako batzuk, ez ziren Aramaiokoak, ala Legutionokoak, ez, batzuk ziren Lautadakoak, Ricardo esaterako. Eta Xavier Gazteizkoa zen, eta, bueno, Matxakarrak Aramaikoa ziren, Aramaikoa zeo, Santagerakoak, eta, gero beste batzuek, Carmele, hori Gazteizkoa, Eta gero beste batzuk aiarakoak, eta Barambiokoa Serapio. Baiarakoak, baina horrek, bere hasiera aiarako eskolan egin zuten. Egi berzo, Ricardo González de Durana, Serapioren kasua ez dakit, baina Ricardo, Euskaldun berriak ziren lehenengo bertsalariak izango ziren Euskal Herrian? Hori ezin ezak bai izatu, baina
Bai, hortxe. Lehenengo Euskaldun berriak, laro bigarren hamarkadan hasiko ziren, da. Bai, Araban eta bai beste leku batzuetan. Bai, ez da gizuren Santutzuko bertso eskolan, edo algortan egon gozan igual baten bat, baina lehenengotarikoak hemengoak izango ziren. Bai, nik uste dut batzuetan lehenengoa izan ezkaziren ere, lehenengotarikoak bai. Beste kontu batzuetan euskal kulturan baditu aztarnak Araban edo beste arlo batzuetan euskarari buruz zer esanik ez, baina adibidez euskal musikan, musikari handiak egon dira Gasteizen, bolada batean oso talde ospetsuak ere bai, euskal musikaren inguruan murgiltzen zirenak, baina aztarnei begira eta historia pizkat eginez, Araban bertsolaritzaren inguruan Aramaion izan ezik gainerako lurraldean ez zegoen bertsolaritzaren berririk? Nik uste ez dakigula. Eta hor ikusten da idatziz behintzat Zabandon ere Gamiz, konbotista Gamiz, ezta? Olerkari, bere bertu batzuk, euskaraz idatzi da bere bertu batzuk azaltzen dira. Bere gomenez guke bertu papereiak eta batzuk antolatu geniten lehen da biziko urteetan. Bestela ez da ezagutzen nola bertsolari munduan aramietik kanpora ez da ezagutzen. Baina, nik pentsatzen dut ez dela egon, euskararekin ere gauza asko ez dira ezagutzen, eta orain ari dira deskubritzen. Egon delako agortualdi bat edo antzualdi bat urtekoa gutxi gora bera. Behenik horren dela gutxi sorpresa handi bat hartu nuen Arabako euskal hotxak erakusketan, badago Araiako gizon baten berso pare bat jarritan, Karlisten gerrate garaiko bi bertso dago idatzita, eta, uste esan ez zela Araiakoa ez da, edo horregatik pasatzen utzi zen bertsoak emeetzu den, karo, gairotan ez duen euskera baturik, ez? Daude, euskalkian daude, eta euskalki hori oso goierritik hurbilekoa da. Eta, beraiek erakusten zuten bere jaiotze partidaren fotokopia, eta hor ikusten zen, Asparrenan jaioa zela bera, Zeferino López Hilarraza zuen izena, eta bere aita bertakoa zen, ama Gipuzkoarra, baina, berak bersoiek Karlisten garaian egin omen zituen, eta nik horrekin pentsatu nuen izan zen, zer da daukagun oraindik ere ikasteko. Euskara zegoen lekuan bertsolaritza zegoen? Nik uste du baiet, eta hizkuntza guztiek bere oinarrietan nik uste dut modalitate hau erabilduko zutela. Beraien aztarnetan. Orain gutxi gelditzen dira, baina nik uste dut euskarak bertsoa berekin eraman duela beti. Bai, eta gainera euskara berandu pasatzen idatzira, ez da, hizkuntza berantiarra izan zen idatzira pasatzen, eta nik uste dut kantuak eta santa eskeko iturak eta ausko tradizioa handira gondela Euskal Herrian, eta Araban ere gondela, ez? Herri batutan ezagutzen dira santa eskeko koplen versioak, igual euskara galdutako herritan, ez? Edun, nik uste dut egon dela, baina gure arkeologia dela igual. Bai, eta hori bizaldira, belaunaldi dira, ahoz pasatu dira, eta guk, gure denboran ere, gure herrian ere, aitona zahar bategan ozatek ginen, berto zaharrak ez ikastera. Eta berto zahar pila bat lotu ginen, aitona zahar udaren mandik, burantiz danentzat, herri guztientzat, atitxe izan dugura, atitxe Bizenti, eta areke zekien alzan, ordenador bat. Ordenador, zaren burua zen ordenador bertsoarekiko izugarrizko almatzena zuken. Euskal kulturaren hainbat gauza leku bati dagozkio, jaioterria daukate nolabait, edo oso leku potentea arlo horretan, adibidez, Zesta Punta eta Markina. Bertsolaritza, dauka Euskal Herriko hainbat lekutan zehazka edo? Nik hor zertan zela, edo pelotan eskura bezala, pelipaleku bat dagoen tokian eta zesta bat, han inguruan zesta bizi izango da.
eta euskara dagoen inguruan eta kantu zalea den inguru batean bertsolariak sortuko da. Nik beti jarri ditut adibideak gure herria, nire zeiet herrian, bi auzo ezberdina dara. Bat Ugarte eta beste Ariatza. Ugarten beti izan da, Ugarteko ingurua eta ingurua beti izan da apostu zalea eta indarreko apostuak arrezazotzen ididemak eta lainetarik. Eta bertsolari bat bera ere zegoen. Ariatzen ordea, bat zegoen apostu zalea, baina gehien bat, igande guztietan kantatzen ibiltzen, ibiltzen Zabra eta Berna, beti kantu zalea zen, eta etxe bakoitzen bertsolari bat zuen. Eta hori da, beti jarri dudan adibide bezala, bertsolari ezotzeko, kantua behar da, dirua behar da, euskaran eski, claro. Eta euskarak euskalkiak ditu. Bertsolaritza, bertsoak egiteko modu ezberdinak ere ditu lurraldeen arabera? Ne iruditzen zait egon direla, garai baten ze batu ezen existitzen. Beraz, bakoitza bere euskaran egiten zuen bersotan. Eta transkribatu direnean ere ikusten da. Moduan ere bai gaiane. Nola ere ikusteko. Improvisatzeko, hori nik uste dut teknika antzeko dela. Nik orain euskara batuan egin bertzen gehien bat. Horrek beste kontua da, igual, bizkaierazkoak ere izan du bere historia, eta orain ari dire euskalkia berreskuratzen, ez? Baina... Nik gazte denpora, nik lehenko pausuak behi bizkaira utzean egiten duen bertotan. Eta gero, ikastortan dela, eta beste dela, euskara batua ikasi behar zela, euskara batua menderatu, edo menderatzen zaietu nintzen einean, orduan publikoan, hori egitera osartu edo moldatu nintzen, eta horrein zaila egite zaigara da bizkaira egitera, hori da problema. Baina horretadu bere esplikazioa, eta da, errimategiak behartzen zaituela baita ere. Euskarazko hitzen bukaerak desberdinak oso dira, euskalki batetik bestera. Eta zuk ere ikitzen bauzu zure teknikaren oinarria den rimategia matuan, gero asko kosatuko zaizu ixe bukatzea, zure euskalkian horrela egiten baldin bada, ez? Oso, edo aditzak ere bizkaieraz batuerazko oso bestelako dira. Nire familian dezatzen da. Guk nire nahiak eta bizkaira egiten dut. Eta, bueno, denek pizka bat batu dantzakotzen du, baina beste nahiak eta nire lagunak eta bizkaira egiten dute. Eta nire haiekin mai inguru baten, espaldi zuten ini, baina bertutan esertzen ezenean, galduta egiten ezaritan. Galduta ez, bertutan ezak idalako, baizik eta bizkaira egiten hasi eta kontxo lotu egiten pizka bat. Ez duzulako muskulo hori... Eta hori egiterako niztak ezatzen. Nik arabatik bizkaira getzi eta bizkaira egiten dut. Eta normal, eta zetzen nahi batutik bizkairara hitz egiterakoan. Eta bertsolan kosta dituz. Nik uste dut beharrezkoa dela bakoitzaren hizkera reflegatzea bersotan, ez? Aramaixoko eta ibez, aramaixoko euskaraz egitea. Aiarako ez baute alako toke bat edo, ez, kutsadura bat sanoa, ez, entzutzutan bizkaierazkoa. Baina, bueno, nik uste dut horregon dela beste garai bat bai, zeinetan bizkaiera edo mendebaldeko euskara hori etzen ondo konsideratua izan, eta jenderiko zeintzaio publikoak ziren gauzak, etxekoak ez ziren gauzak euskalkian egiteak, eta artean bertsotan egitea ere bai, ez? Orain ari dira gazteak eta berreskuratzen, eta... Eta nik berritzen ez bertsotan hasiko ez da, baina plazetan, baina gustatuko litzai ere berro bizkaira bertsotan zardutzea, bai. Bertsolaritzan poesia eta kantua nahazten dira? Edo ez? Baita ez. Zer da bertsolaritza? Poesia behintzat ez dela. Bere helburua ez da poesiarena, ez da placer estetiko bat, ez sortza bezik edo sentimendu bat, edo ideia bat, edo zerbait transmititzea eta jendea konbentzitzea, ez? Zentzurretan adibidez Josera Gartziak esaten du iragarki publizitario batetik hurbilago egon daitekela bersoaren funtzioa poesiatik, baina. Horrek ez izan nahi, bertso batzuek poesia tetzela, eta? Bertso batzuk atatzen ez behintza, horako kutsuko betiko, olerki kutsukoak, baina berez, horianek izan duena... Ematen du poesia dela gradu superiorra izatea zatan, ez netzako poesia ez da ez ona, ez txarra.
poesia da funtzio badaukan arte adierazpen bat hizkuntzaskoa, eta bertsoa dauka beste funtzio bat. Izan daiteke poesia bezain ederra. Eta abeslari txar batek bertsolari ona izan daiteke? Nola, zagizu, belarri txarra dukena? Belarri Edo txarra, ahotsa. ahots txarra. Bertsolari izan daiteke ona, baina bertsolari ona izan daiteke, baina ez du inoiz bere maila emango bertsotan. Hori da, nik anai bat daukat, txistare gehien daukena, eta bertsotan izu ere gotatzen zituna, baina belarria nire ere izaten dut, azto belarria, eta bertsotan horregin ezin nahi. Ja, belarri Egin du txarra bertsotan ezin da. plazan eta txapelketan ere egin du, baina Bueno, dena den, badaude belarri eta belarri txarrak, eta bat zuria konponbiderik ez daukatenak, eta horrekin gaizki, eta beste batzu dira konponbidea badaukatenak, landuta. Eta belarri oso ona eduki ez duten bersolariek landu dute, ez zaintzazketa adibideak, baina igual sensibileak minduko ditut, baina oso bersolari ezagunak eta goi mailakoak belarri txarra zeukatenak eta landu dutenak, eta orain ondo kantatzen dutenak. Eta gero abotsarena, relatiboa da, ez da izan behar oso abotsona. Baina ez dauzu indarrik abotsean, suposatzen dut oso bersona izan beharko dela jendearen gana iristeko, ez? baina bere ahotsa dena berdina ez esan duzu bezala, eta gero bakoitzaren ahotsa moldatzen ikastea, hori da behar dena, amuritza baten ahotsa eta Egainana. ez dira berdinak, eta beste batzuk asko txarra daudena, baina moldatu bere ahotsa, bere izakera eta bertuak bera ere segun nola kantatu diferente ulor daite ulertu bertua, baina bai jentearen nahi bizi ez bere. Andonik egainak ez du ahots indartsua, baina beste estrategia batzuk erabiltzen ditu. Igual begia egin keinu bat egiten du, erdi par bat botatzen du, eta lortzen du, iristea. Jendearen gana iristea, hori da kontua. Baina, lehengo bertsolaritzan, bertsolaria, heltzen zen jendearen gana gaurko moduan, txapelketak, afariak, horrelakoetan, edo ez, baziren beste momentu batzuk, beste formula batzuk jendearen gana iristeko. Lehengo noizko bertsolari hori. Txapelketak ezautzen direnak dira, hogeita margarren urtetik onokoa dira bertsolariak. Arterakoan txapelketak da arterakoan ez dira ezautzen bai. Esanaz, aitonak eta kantatu hemen zuten eta egin hemen zuten bertsotan txapelketa batzuetan, txapelketa berezi batzuetan. Eta apostuak sonatuak dira bai. Honetan ere Apostuak bai ere, baina orduak eta orduak tamen empateak egin da. Eta zain maia zegoen. Bai, eta empateak egin da. baina dozan aizkoran bezala apostuak ziren apostuak. Bai, zea egia la... Bai. Eta gero egiten zen iparraldean, ez da lore jokuak, 19. mendean. Antoni Dabadik antolatzen zituen lore joko horietan, egin ziren bertsolari guduak edo bertsolari desafioak eta hor hartu izan dute gero oso ezagunak egin dien bertsolariek. Eta bi neskak irabazi zuten, iparraldeko aspaldiko txapelketa horietako bat. Eta Gipuzkoan hor desafio sonatuak ez izenak, baina ez dakit zenbat bertso eta orduak egin zituzenak, eta lehen zenduan bezala empate ditu. Gero pentsatzen dut ere bersoatzela hain bersotan egiteko ez zela hainbeste parafernaliari garai hortan, etzen behar eszenario, mikrofono eta olakorik, mikrofonorik ez zegoen seguruenik. Kalean batzen ziren bersolariak, tabernan, eta berez ateratzen zen orain baino gehiago. Non dago gustura bertsoak botatzen bertsolaria? Giroa eta montokia. Edozein tokitan gerta daiteke giro hon bat eta guztu egotea. Guztu eta montokia da txapelketan edo derrigorrezko ariketetan. Bertso fari bat derrigorrezkoa da. Bai, bueno, baina giroa, sortu daiteke eta han ez dago taima egitea. Bestetik ere, txapelketak egite izuna da, kirolean bezala, ez?
presatzen zarenean lehiaketa baterako edo froga baterako, zure buruan behartzea diago, eta lantzea, bestela egiten duzuna, eta oso komodo zaudenean, egiten duzu egiten dakizuna, baina ez duzu egiten plus bat, ez? Edo duzu ematen alegin handiago bat. Eta txapelketa daukana hori da. Ematen duzula normalean, ematen duzuna baino gehiago. Bertsolari asko utzi egin diete txapelketei? Historian zer? Txapelketan aurkezteari? Asko. Nik ere utzi nion, eta lehitu zikuskoan zenbatek utzi dioten. Bertsolari bizitza oso luzea da, Normalean, Jose Agirre batera irezen bat uste ditu, laro eta piku. Jose Agirre gutxiago. Jose Agirre. Baina eta mabia nahi dute. Gaztetik, komprometu hartu esateko, hau ez da nire modua. Hemen dituzu, nire nahiak utzi du, berrogei urte buelta hortan arte irauten duela ilusio horrek edo, Sebastian Izazo, Iñaki Muruak utzi du, Peinak utzi du, eta pilo bat belaunaldi oso batek. Horren induzuen goratzen, Arizabaletako... Horrena desberdina da, Horrena ez da ziklo bat betetzat jozuelako, baizik eta berak insumizioa gintzio txapelketari, beratzegoelako ados txapelketaren izaerarekin. Harrera hori isladatzen saiatzen nintzen, Zarazuarena. Ez nik uste bakanetakoa dela. Hauek besteke uko gindiote ziklo bat betetzat jo dutelako. Plazaz plaza jarraitzen dute, eta saio mordoska bat dituzte gainera. Lehen aipatu gun Jose Agirre horrek dauzka, ez dakit, baina igual mendiluz beste saio. Asko ditu. Bertsolariak beti txaloak jasotzen ditu, ala lizean bin, edo noizbait gertatu da txistuak, ala ez dakit, beste motatako erreakzioak plazaren erantzunak. Txistuak behin gogoratzen nahi zentzuk gogoratzen ez bakarrik, Salvadorren txapelketa bat asko zizkiotena dela Donostian. Eta nik horre martan negarra nuen, egia da. Baina bestela txisturik nik utzuten zuen plaza baten, bertsolari txistuka bertsolio bat hartzea. Eta zergatik egin zuten txistu? Aurrera finalera pasatzerakoan, pasatu dituzten Uztapide eta dela. Uztapide zegoen pasatuta, eta Uztapide egin finala jokatzeko, Salvador la gente ez zegoen ados. Eta... Zergaitik ez zegoen ados komplikatu alitzateke. Nik uste dut zela lehen euskaldiak aipatu ditugu ez zutela ulertzen. Oso ezki, nik gogatzen naiz nire aurren izirikaz zegoen gizon bat, oiuka, txistuka eta zutik jarretak zegoen. Eta Salvador urbiltzen zen bere bertsoa kantatzera, eta txistu bat zuten, bere gizon hori altzatu, eta mutu joka bezala jatzen. Eta parako batean kantatu zuen bere bertsoa famatu hori, txistuka hartu nauzute baina maite zituz eta oraindik bukatu zuena, bere txamarra hartu eta jaurti egin zion gatzalgazi. Ederra. Hori historikoa, baina bestela nik ez dut zein ez gertatu denik txistuka jotzea. Isildu, zalo gutxiago. Nei gertatu zui bertxafari baten Orozkon, ez gustoratzu delako, baizik eta oiturarik edo ez zeukatelako edo alperazirelako, zergetik, baina txalo jo gabe bertxafari osoa. Eta karo, horrek bersolari eta bersolari tarteko isilune egiten du, nik eta 4 segundukoa izan, luze egiten du, ezta? Eta izan zen, paliza bat, ondo, gustora, eta entzuleak ere gustora, baina intensa eta sarra da egiten da, entzule txalo jotzen ez dutenean. Eta gertatzen da, leku batzutan, edo txalo gutxi jotzen dutenean. Dago batzutan ez eta baina txalo jotzen dut. Oiane, gazte izan arren, asko daki bertsolaritzaren inguruan, historiari buruz, eta ez dakit. Lanen batean zaude, bakarrik Arabako bertsozaleen elkarteko idazkaria izateko ez da derrigorrezkoa hainbeste historia eta hainbeste goza jakitea? Zer dolata? Ez dakit, baina urte asko dara, mazkit gaztea izan arren, eta gaztea, 27 urte majo ditut, hori ere ez da... Baina beste bertsolari ez dute, ez dakit jakingo, hau bai, gertatu zan, edo historian, edo paperetan... Nik uste dut baietz, horre transmisio
Bai, importantea dagoela, eta beste herrialetan igual gehiago, ez? Hemen berso eskola gauza berria dira, baina beste herrialetan ez bakarrik jakin bizik eta bersoak buruz, eta... Bueno, berso eskolak ez pentsatu askoarinago direnik, Ja. Berso eskolak lagoiko markadu bat direnak, Baina igual Aiton Amone kontatuta edo etxean entzuna Salvadorren hori edo zein daki. Beste gauza da nik adibidez Zeferino López de Villarraza hori ezagutzea kuriosidadeagatik liburu baten aurkitu dalako. Eta tartan baita ere, irratsaio bat egiten dudalako hemen. Noiz? Orain hasiko emititzen, larun batetan, gauerdian, 12:00. Aha, beraz, hemendik ikusi zaituz, baina prestatzen ari zara irratsaioa. Noiz hasiko da, Oiane? Bueno, irratsaioa hasi da, orain ordu betekoa izango da, eta larun bat hontan izango duzu ia. Ondo da. Oiane, bere entzuteko aukera, bertsolaritzaren inguruan, zeiz datu nahi duzu, irratsaio horretan? Irratsaio horretan, hemen dagoena, ez? Arabako berso mugimendua, eta baita ere, nazio mailan gertakizun handienak, eta txapelketak, eta horren jarraipenarekin nahi dugu. Adibidez, iparraldeko kanporaketa izan zen aurreko igandean, eta normalan olako gauza freskoak ekartzen ditugu hurrengo astean irratsaiora, eta bersolariekin hitz egin, eta bersoak entzun, ez? Batez ere. Esan duzu, Araban dagona eta Araban egiten duguna, plazaratu nahi dugu, irratsaio horren bitartez. Eta zer dago Araban? Daude, urtean, 95 bestu saio, herrialdeko txapelketa bat, 23 bersolari kantatzen duten txapelketa bat, dago bersolari gaztentzako bagari sariketa bat, Gaztizko jaietan antolatzen dira oso jaialdi entzutetsuak eta indartsuak abelaz izen gainera aspaldi antolatzen, eta oraindik ere Gaztiz urte dara maten, baina asko, da horiek ere, grabatu eta irratsaiora ekartzen ditugu. Norren engainatu zen, hori egiteko? Matxete plazan eta? Aldunditik hasi ginen pizka bat, eta aldunditik bultzada bat emazieten udalari, orduan kurba zegoen alkate, eta onartu zuten jaien barruan hori egitea, eta Andoni gainak ere orduan horre egite zuen lan. Kultura saioan, Andoni horre parte handia hartu zuen. Eta opizatu zen, eta gaur arte giroten du. Leku edarra da. Edarra. Urdu izan dira, eta gainera bersolariak harritu egiten dira, plaza gutxi daude horrelakoak Euskal Herrian, eta 300 lagun entzuten biltzen dira, baina fideltasun handiarekin, batzuk lo egin gabe, eguzkitan. Nik uste plaza gutxi daudela. Lortu gana karpa bazatzen. Kriston dejo pasata gero. Baina urteak eta urteak moreno jartzen egon da gero. Bai. Segun eta eguna, Gaztizko jaietan, batzutan euria eta beste batzutan bero handia. Principal antzokia, baino leku aproposagoa, antzokia, plazak, velodromoa. Segun zertarako, Nik txapelketa baterako antzokia nahi badut. Hogeita entzuten da, bertzale bezala. Eta bertzolai bezala ere, eko gehiago egiten da, impresio gehiago egiten du, bertzolai gan ere hori, egia da, ezta? Impresionatzen du, plaza baten baino olako barruntu baten egiten den zaioak. Baina txapelketa baterako, olako zaio bat egiten du, matxete, nahi hau dut. Plaza polita. Eta zer da velodromoa, bertsolaritzarako? Entzuteko leko mundi bat, kantatzeko ez dakit. Kantatu dut, baina ez txapelketa. Bai, bestelako ekitaldiren baten, bai. Velodroma izan behar da emozio handi bat, bertan kantatzea, eta emozio handi bat da entzule bezala egotea. Gaina 8 ordu bersoak entzuten eta aspertu gabe egoten da, 10.000 persona biltzen dira hor. Urtongo txapelketa nagusia Bilbon egingo da, asko. Bai. Hor azoka berrian. Barakaldoko azoka berrian, bai. Barakaldo. Hor egingo da. Azoka edo... Baina bizkaitu txapelketa? Ez Euskal Herriko. Handiagoa da gainera dek. Velodromoa gainera ez dago... Momentu honetan erabiltzeko... Baldintzonetan. Bai.
Eta zenba jende sartzen da beken? Ditu moldaketak egiteko aukera, baina mordo bat. 8.000 edo 10.000 moldatu dut. 8.000 egingo dalako, edo hori... Zenbat 8.000. Errez, beteko da. Gainera bilbotara diemoko bilbotarakin, hori bakarri betetzeagatik, que no se diga que no estuve. Zen olako jartzuna hartu zuen bertsolaritzak telebistan, adibidez, irratietan, ere bai, prentzan, ez dakit jaitsi den azkenengo boladan, hori hartzen hori, ez dakit bakarrik gauza honak ekarri dituen horrek. Bueno, ekarri zuen puztualdi bat, 80. hamarkadan, hitzetik hortzera zizenean, boom bat, zaten zaio. Ona, aldi batetik, nire ustez, mentzule gehiago urbildu zirelako, gazteagoak, berriak eta hola, baina bezitik ere artifiziala izan ziteken. Zertan? Medioek eraldatu egiten dutelako. Bere testuinguru naturaletik ateratzen dutelako, berso honena bakarrik entzuten direlako telebistan, isiluneak ez direlako agertzen, eta ez da erreala zentu baten. Baina hala ere, harrigarria da, bertsoa bezalako gauza estetikoki geldo bat, telebistagarria izatea. Eta harrakatzi izatea eta mantentzen beste urte, seguronik telebistako ez zuten sinisten aguantatuko zueliken beste denbora. Eta horrek bihurtu zituen bertsolari batzuk profesionalak? Bueno, profesionalak badaude ala ez. Bizi zirela bertsolaritzaz. Edo bi daude bakarrik, Bakarrik. Eta ez horretaz bakarrik. Ez. Egite dituzte idazlanak, eta leko. Dire lan aparte dute, Bertzotik momentu baten edo urte batzuetan... Baina batzuek toreroek baino plaza gehiagotan egoten dira? Baina toreroek plaza baten baino plaza duzu baino bideo. Hori argi dago. Etorri ziren gazteak eta ez dakit oihartzuna lortu zuen horren edio, horren bitartez edo, Sarasua, Gaina, Iturriaga, beste batzuk. Horrek egin duena da, gente gaztea erakarri duela. Berto gazteak izatean, berto entzulegoa ere gaztetu egin da. Eta hori izan da bat ere bultzada edo bun hori bertolaitare eman dion unarri sakonena. Betiko bertolari egin betiko entzulegoa hori tinko zen da, oin ere bada hori, baina hortik aparte berraturena hori izan da. Bertuzale gaztea etorri dara. Nik uste horrek ere, Igorre Lortza eta una itorea aipatuko nituzke bereziki, ez bakarrik gaztea zirelako bezik eta oso herri, ez behintzat bersolaritzaren zehazka izateko moduko herri bat ez ez Durangotik, eta haiek ere esaten dute erdarazko, egiten dela Durango ez dela aurren euskalduna, eta beraien inguruan jendeak, batzuko erdararako joera, eta bersozalea etzela. Eta tontokeria dirudien arren, belarritakoa eta guzti. Eta belarritakoa eta zapatilla eta guzti. Orduan nik uste dut, ez bakarri jende gazteagoa, baizik eta inguru urbanoago bateko jendea, eta etena egon zitekeen arren, etzela egon besteak beste berai sartu zirelako. Etena esan nahi dut, baserri giroko jende asko zegoen bertsoak entzuten, baina Euskal Herriak eta urbanoagoa zen 80. hamarkadan. Entzuten eta kantatzen. Eta kantatzen. Orduan, Euskal Herria aldatu eta bersolariak ere aldatu ziren horrekin konsonantzen eta horri esker egokitzen jakin du, nire ustez. Arabak behar du bersolari bat finalean? Euskal Herrikoan? Bat ez bi. Eta txapelduna zergatik, Noizko? Araban txapelketa egingo zenik ere noizko esatezen, eta egin zen. Arabatik Euskal Herriko txapelketarako noizkongo gara eta joan dira, eta noizkongo finalera joan gara. Baina Euskal Herritara, lehenago? Arabako pilotariek baino zailago daukagu? Ez dakit, nik uste dut bertolea gehiago dagoela pilotari bainoa, proportzioan, biztanle eta euskaldun kopuruaren proportzioan, 23 bersolari oso kopuru polita da, Zin sartu zen final erdian?
Etzan sartu, ez? Nik ez badu abelek edo olakurik egin? Ni galtzen nintzen 19. 19. Hementok zartu dira. Nik uste zaila dagoela baita nafar bat sartzeko ere. Oso piramidala, oso elite gazte eta indartsua dagolako goian, ezta? Eta baita Gipuzkoako gazteek ere zaila daukatela, horra gora sartzeko. Indar dana da tarteko helburuak bilatu, ez? Eta bertxotan disfrutatu. Hor goian daudenak bere buruak beteren opatko eta erretiro batzen ez dute. Bai, eta horre zaharrenako eta marorte ditu. Eta horrenik ere sasoiku daude. Baina nik uste importantena dela, hemen bertsolaritza propio bat, tradizio propio bat sortzen ari garela, eta jendeak gari baten ez bezala, bertako bertsolariak behar dituela. Hori esaten dizut ere, oian ez dut zuen lana, ez dakit, aintzako hartu behar dugu egiten ari den alegina, eta baina badakizu, adibidez, komentzako turra, gehiago, jarraitzen dela araban adibidez, Galdeano Igor, gehien bat Igor hor goian egon denean, edo beloki, orduan. Bai, zaletasuna indartzen duela, hombre hori seguru. Iparraldean ere hori. Hogeta egon zenean gaztitzen, araban eta zaleazko zegoen. Oso nahi zango izateke, erdaldunentzako ere, ikustea, arabar bat. Eta baldin bad euskaldun berria orduaina, perfecto, izango zen. Izango nahiko luke, posible dela. Eta baditu euskaldun berriak hemen, osea que... arazi duzu zentzortan, jasen dut, dela igual 10 urte edo, herri baten bertso saio bat antolatu behar zenean, kanpoko bertsolariak ekartzen ziren batez ere, ez? Eta gaur egun, ondokoa da rekursorik erabiliena, eta igual, batzutan hobeto funtzionatzen duena, ez baina, esan dut. Hortan nintzat, herrialdeko bertsolariek, herrialdeko funtzioa betetzen dugula. Gero, pizkanaka bada ere, gero eta arabar gehiok daukate euskara ama hizkuntza bezala. Hori, hor egun adibidez, txikiek, edo txikiei hori gertatzen zaie, arabarrak dira, euren gurasoak ere arabarrak dira, eta ama hizkuntza euskara, ezean. Nabaritzen da, hori, 82 Asko, hori... ikastolotan egin den lana, eta, umeak, orduko, 80ko hamarkadako aurrak, oian galetu, niko oian ezautu nuen lehendabiziko partidaki entzapeletan lurretik ezan ezaltzen. Nik askoen ezaltatzen, Oian ere nik kasuan adibidez, oian euskara ama hizkuntza izan zenun, nik kasuan, baina oian nahi badu izan zene, edo labaren bat, ama hizkuntza euskara izango du. Claro, hori da. Dugu belaunaldian, ama euskalduna, ama hizkuntza euskara dutenak, asko garrituko dira. Bai, eta horrek euskara maila hobea, garriko dira, edo erreztasun handiagoa. Egual alegin gutxiagorekin bersotan derrezago egiteko aukera. Ara maioko gaztek dukotena, zinean. Hau ere, esaten dizuet euskarak bere egiturak ditu, eta hori edartu zautzen dugu euskaldun berriok. Egitura horiek txiki-txikitatik, ziazkatik buruan baldin badituzu, ziur nahi zarrazagoa dela, izan behar du. Txikitatik dituzunean euskaraz pentsatzen duzu. Eta hori hizkuntza batentzako oso importantea da, eta bertzutan egiteko algo asko oso importantea da. Bertsolaritzak beti izan dunik euskaraz pentsatzen irakasten duela. Baina euskaraz pentsatzen lehendabizi baldin badakizu, eskuerto hori gailetu da duzu, eta orduan pausu bat emana bertzotan azteko. Eta emakume bat, txapelduna? Euskal Herriko txapelduna, aurten, posiblemente. Euskal Herriko txapelduna? Bai, tranquilamente, izan diteke maian edo cambio. Horrein dola 4 urteetzen izan gutxigatik. Baina... Adibidez, lehengo egunean, Zagardotegi bateko irudiak. Gezurra dirudien arren, 21. mendean gaude eta, baina, Zagardotegian zuten guztiak, gizu horren, hasi da, kampaina eta bar, eta azkenean da Zagardotegien lana, guztia ziren gizonak. Ez zegoen emakumerik. Ez zegoen emakumerik. Zotxe, egin zuena emakumerik, ez da? Bai, hoxe, eta kolorez beteta. Haino arteta zegoen txotz hartan. Ez zegoen emakumerik. Esan nahi dut honekin,
Lujanbio, oso ondo dabil, puntako bertsolaria da. Baina ero, epaimaiak erabaki hartzeko orduan, baten bati... Nik uste dut Maialen eman barrazia emango diotela, kontua da, Andoni gaina oso dela. Ez dago beste... Eta Andoni ondo pasatzen dela, eta ondo prestatu dago beti ez dauka utzik, eta Andoni irabazteko asko behar da. Baina nola prestatzen da, zelari bat? Balengo izan, eta gero buru gogorra izan. Baina prestatu, esan nahi duzu, ordu, hori da, turrera ezin da joan... Baina, dena prestatzen da bat. Hora, Andonik bere azkenengo liburuan, eta hori irakurri dut, ratira ezizko osatuk. Batez ere bertsolari batek irakurri beharrekoa, pistak ematitu gure txapeldunak. Esaten duna da, berak gainenak korrika egiten du, eta maratu pasatzen dut, esaten du, maratu da korriteko duzu, maratu da entrenatu bat duzun guztienetan korritu da. Enbar duzuna da, beroketariketak egin, abdominalak egin, eta alako gauzak egin, ez da? Simulatu, ez? Ariketa desberdinekin zeratu. Eta hori dela, azken finean edo ritmak landu, edo irakurtzak ideiak lantzeko bali dizu, edo informatu, prensan dauden gauzekin, eta gero aritu. Topikoak egon dira ere bertsolaritzan, ez dakit, baina bertsolaria, parrandazalea, arratsailea, topikoa dira? Garaigoteko bertsolaria taberna edo onduro horietan gehiago mugitzen bertsolaria edo gizon emakumea zen, baina garaigotetatik ona hori pixka bat topiko hori galduta dago. Eta hori alde batetik. Ez alde batetik Euskal Herrian espaldidanik eta gure aitona zaharri entzun da, bertsolaria herriko gizon ona izan omen zen. Herrian zerbait gertatzen bazen, epaile gisa funtzionatzen zuen. Nahi izan bertsolaria? Naiz eta... Irudi hori ezagutu dut, baina ez bertsolari bezala, baizik eta hori epaile ona, ala gizon ona, elosun, hori zeraban. Zaharrak izan da, bertsolari izan zela, herriko gizon ona, epaile, eta bertzutan orduan eta bran ingo zuten, baina... Jakituria handiko pertsona, ez? Piskate hortik. Behitzat, jakin behar zuen elosuko kasuan, idatzi, irakurri, berak hartzen zituen herriko apunteak, eta ba. Bertsolari onak izan dira idazten eta irakurtzen ezagitenak, nik ez otu ditutan. Manakak, baina... Txorita bera, zenbat berso jarri dituen, baina beste nerbaitek idazetan oskiderak ez dela go. Eta Leroakoak, Salto, Narbarte dira. Eta hori duna, eta ez etxekien mentiko gautzak, eta hori baina batzutan. Baina herriko jakituria zeukan, ez? Ez igual kultura ofiziala, baina bai jakituria herrikoia. Norantz, doa, bertsolaritza, bukatzear gaude? Urte honetan txapetetan, ez? Betean, ez daukago dudarik. Gero zer etorriko den ez dakigu. Baina abenduaren 19an beken eduko dugula harri mugarria, hor dago harri. Eta beste da nik dut hartu duen maila honetan urte batzutarako osasuna badukela. Hor harritzeko edo betzeko. Eta, Araban, planik? Nik uste periferia daukala ere bertsolaritzarekiko konpromezu bat edo zerbait aportatu beharra etorkizunean. Eta periferia zari nahi zen, ez nahi dut bertsolaritzaren zehazka izan ez den gune berri hori, ez da? Eta Arabak, nik uste dut etorkizunean aportatu egin behar dela bere izaera propiotik eta bere mundu ikuskeratik bertsolaritzari. Nun zaudete, Gazteizko bertso eskola nun dago, lanien zuekin harremanetan jartzekota? Amaia zentroan dago, Lenito Pérez Galdós plazan, Aranbizkarran. Aranbizkarran. Bai, eta bueno, telefonare oso polita da, 0 bat, 0 bost, 0 bost. 0 bat, 0 bost, 0 bost. 0 bost. Oso erraza. Eta han, ikasteko lekua, hobetzeko lekua, zertarako lekua? Lagun arte bat, tokatzeko lekua, eta euskara lantzeko lekua, eta bersoaz gehiago jakiteko lekua, bersoaz aletzeko lekua. Gero eta
bertsolari saio gehiago, esaten zuen oianek, gero eta bertsolari gehiago, pizkanaka bada ere, beti goruntz. Beti goruntz. Neure denboraldi baten egun naiz bertso saioetara eta joan gabe eta uste bat utzita. Zenea utzi zenun, eta zanea bere kabuzua zen. Baina orain, izan dira bizet, neure goruntzak inazera berriro bertso saioetara joan hasi naiz eta bertsoa gustura entzuten. Ez kantatzeko, baina entzuteko bertso zale bezala goruntz. Izan nahiko nuke, 85 bertso saio egin direla Araban 2004an. Eta hori orain dela urte batzuk pentsa ezineko zen. Eta eskualde guztietan. 80 kendu eta besteari egiten genitu ni pozik. 85. Ausartzen zarete, bata besteari bertso botatzen? Puntuka egingo dugu, Abel. Venga, bota, Abel. Orain dela denborazko. Amagoz urtera bertzotan egin duela. Basu jarri puntua, nik erantzungu, eta gero zuk, eta gero ni bukatu. Orain dela denborazko radioetoriara etorri gabe, espero dugu datozen boladetan gehiagotan etortzea. Bota, Abel. Gasteiz irratiari berriro bizita. Ta gure gala honenak gainean jarritan. Lengo lagun zaharrak berriz ikusita. Guk bai osatzen dugu bikote polita. Osondo, eta esker mila biei. Oian Perea, Abel Enritea, biei eskerrik asko, eta beti arte. Bizan. Badakizue, datorren asteburuan, beste gai batekin hemen egongo garela. Eusko ikaskuntzaren mai ingurutan, nun eta radioetorian. Para cualquier duda, sugerencia y demás, Eusko Ikaskuntza tiene su sede en Vitoria-Gasteiz, en la calle San Antonio, número 41. Telefono zenbakia, 9-5-23-15-52. Hau da, 9-5-23-15-52. Nahi duzuenerako, hor gaude.